Atzalde hon danoi, 2024ko iraileko 26ko ohiko osoko bilkuriai hasiera emango dixeu. Gai zerrendan 4 puntu. Lehenengoan akten onespena, bi akta desberdin dakau, uztailekua, ohikoa eta juntzan hasteko ez ohikoa irailean 19koa. Bigarren puntuan udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea. Hor beti bezala 2.2. Uztaileko eta abuztuko alkate hirigintza eta jendarte alorretako ebazpenak eta bigarrenean udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Hirugarren puntuan maestrazgoko klusterraren inguruan erakunde adierazpena berdeak ekuo alderdi politikoak aurkeztua. Eta laugarren puntuan erregu galderak. Lehenengo puntuan aktak, zehose esateko, aktai buruz. Ez, inok ez? Aktak orduan onartzen dira, eta bigarren puntua jungo gea. Uztaileko eta abuztuko alkate, hirigintza eta jendarte alorreteko ebazpenak, alkate ebazpenetan, dakau uztailean 280 328 bitxartian 228 ebazpen, eta abuztuko 329 374 arteko 35 ebazpen. Hemen zehose, ez. Hirigintza ebazpenetan uztailekuak 71tik 74 lau ebazpen, eta abuztukoak 75-tikan 77 beste 3 ebazpen. Hemen zehose, ez da ere. Eta ongizatekoak, uztailekuak ditugu 73tikan 113 40 ebazpen, hemen gehienak dira gizarte larrialdietako laguntzak dakizuen bezala ekaina uztailean bueltan izaten dalako eskatzeko epia, lehenengo txandia eta gero bigarrena izango da azarua abendu artean. Eta abuztuko ebazpenak 114tik 120 7 ebazpen. Hemen zehose? Ez. Aurrengo dugu orduan. Udal jardueraren kudeetako beste zenbait egintza nik badakate 2 punto azaltzeko eta gero saioak ere beste bat. Lehenengoa, akuakultura eskola. Akuakultura eskolak 20 urte beteko ditu, eta udaletikan zoriondu nahi deu. Akuakultura eskolia udalaren apustu handia izan zen, oan dela 20 urte, Jose Austin Elezgarai alkatezala. Hainbat instituziorekin bilerak egin ondoren, hezkuntza eta puertosekin gehien bat, lortu zoan udalak eskola mutrikuko kofradixan kokatzia. Jose Austin alkatia, orduko garapeneko teknikarixa eta hezkuntzako lanbide heziketako arduradunak buru belarri aritsuta gero emantzako nazieria eskoliai. Gaur egun ere udalak badaka bere agendan ikastetxea berriztia eta harremanetan jarraitzen dugu hezkuntzako ordezkarixakin. Postutzekoa da 20 urte eta gero mutrikuk duen altxor bat osasuntzu agertzia eta etorkizuneko apostu sendua dauala ikustia. 20. urtemuga ospatzeko antolatu ditu ekintza batzuk eta zapatu hontan 12etan Moian, Brindiza eta Ostra eta Amuarrain daztaketa egongo da. Eta ondoren Bazkaixa, gaur egungo ikasle eta irakasleekin eta 20 urtetan ziar bertatikan pasaudian ikasle eta irakasle ohiakin. Beraz, horixe, zorionak kardala. Bigarren puntuan, hainoan aipatu, baitxa, bagabiltzi hilabete batzutan gai baten inguruan lanian, barne mailan udaleko 3 alderdixok, gaixa, mutrikuko etorkizuneko hondartza eta portu eremuaz herritxarrakin gogoeta edo parte hartze prozesua aurrera eramatia da. Oain arte ez dugu honen berririk eman, momentuz garrantzitsuena gure posizioak elkarbanatu eta adostasun eta aiatzia zalako, udaleko 3 alderdixok herrixan aurrian batea agertzia oso garrantzitsua iruditzen zakulako gai hontan. Lehenengo pasu hori eman deu, eta hainbat bilera eta gero, begionez ikusi deu danok, diagnosi bat etxia, herritxarren iritzi desberdinekin. Diagnosi hortan herritxarren iritzi eta balorazioen mapa bat egingo da. Oraindik ez da gau data zehatzik, baina espero dugu urrian martxan hastia. Parte hartze prozesuan puntu garrantzitsu bat, Eusko Jaurlaritzakin harreman zuzena mantentzia izango da, eta interakzio kanal egoki bat sortzia hortako. Batetik, gu Jaurlaritzai gure naixan berri emateko eta aldi berean bestetik Jaurlaritzak guri behar deun informazioa bueltatzeko.
eta hiru alderdixon artean adostuta dakau, hitzordu eskaera formal bat helaraztia portuko zuzendari Berrixai. Hain zuzene, atzo adostu gendun eskutitza eta bixaltzeko asmoa dakau, hiru alderdixon izenien. Obra gelditzu zianian ikusi gendun aukera oso ona parte hartze prozesuakin hasteko, baina, arazo desberdina itxio, hauteskunde desberdinak tartian, apirilian hasi ginen martxan. Aurrez ere bagendukan paso batzuk emanda, baina ez gendun gauzatu, egixe esan. Honekin lotuta, atzo prentzan agertu zen Jaurlaritzak 20 milioi euro jarri ditxula Mutriku, Ondarru eta Bermioko portuetan aktuazio desberdinak gehitzeko, da Mutrikuri dagokionez dikia erreforzatu eta konsolidatu bihar doala. Ez dakigu zen nahi deuen esan honekin. Baina argi nahi dugu esan, albiste honen berri ez deula euki udaldian. Eta guk geuk ere albistia beste eozein herritxarre bezala jaso deula prentzatik. Oraingoan ere ez gabitz ize eskutatu naixan. Hortxe zian nire bi puntuak, da beste bat saioa nahi dezunean. Atzalde ondan hoi. Nik dakaten gaixara, kalbaixotan polemika handisa sorturoan gaixa, sokamutura. Orduan, gai horren sokamutura jau horretikan, azalpen batzuk emango itxut, erabaki jau horretikan, indan lanketiana. Orduan, 2023 pasatzen geha, 2023ko malenak eta galbaixuak antolatzen gozen bitxartian, konturatu ginen urtetan ekitaldi berdinak burutzen ziala, eta ez ginula jasotzen herritxaran partetikan inongo iritzirik. Hori dela eta 2023ko malen eta galbaixo jaixan eta udako ekitaldisen inguruko galdetegi bat pasatzia bururatu zakun, bertan antolatzen dian ekitaldi ezberdinei buruzko iritzisa jasotzeko. Galdetegi hau galbaixuak pasauta prestatu ginen, eta urrian 30an kaleratu zen galdetegi hau, alde batetik Telegrameko Mutrikuko udalaren kanalan bitxartez, eta baitxa ere Facebook sare sozialan bitxartez. Galdetegisa 100 lagun inguruk erantzun zeuen, adintarte ezberdinetako herritxarrak eta genero ezberdinetakoak, eta galdetegisan galderia esan zezenak bai ala ez. Galdetegisan baloratzen zian orokorrian jaixak eta udako ekitaldixak. Eta zakan 3 atal nagusi. Alde batetikan malen jaixetako atala, beste alde batetikan galbaixo jaixetako atala, eta beste alde batetikan udako ekitaldixen atala. Atal bakoitzian galdera ezberdinak etxezian, baina galdera nagusixenak zian baloratzeko ekitaldi ezberdinak puntuazioa emanez ekitaldi konkretu bakoitzai. Eta aukeria zauan ere bai erantzutzeko zer alzan, zer nahi ginen, zer nahiko zeuen herritxarrak kentzia, zer gehitzia, zer aldatzia, idazteko aukeria zauan. Orduan, galdetegisa buruta gero, emaitzak hasi ginen aztertzen, geure talde barruan, malen jaixak antolatzen hasi ginean. Bai malen jaixak, bai galbaixuak eta bai udako ekitaldixak. Eta egon ginen behira, jendiak ze balorazio eman zitsun ekitaldi ezberdinei, eta jendiak ze idatzi zitsun aukera zauan puntu horretan. Orduan, Pinazte eguneko sokamuturan aldaketian erabakisa izan da polemika handixena sortu doana, eta entzunena izan dana, baina galdetegi hortatikan jasotako iritzixak ez erabili bakarrikan erabaki hori hartzeko, baizik eta tartian beste erabaki batzuk hartu ditugu, oan arte ez duenak sortu inongo polemikai. Tartian hartu zen erabaki bat izan zen komunen antolaketia eta komunen kopurua. Malenetako kasuan, herritxar askok eta askok jartzen zeuen iritzixen artean komun oso gitxi egon ziala malenetan. Eta orduan aurten, 2024ko malenetako komun kopuru horiek zehazterakoan, bikoiztu inginun komun kopurua, eta horrez gain, ebai lortu izan ginen beko plazako txosna eremuan komunak jartzia. Ze, ondala urte bat, hori ezin izan zen lortu, kamioiek zailtasuna dakatelako eremu horretara sartzeko. Horrez aparte, beste aldaketa bat eman zana ere bai malenetan, izan zen umien eguna. Umien egunean,
urtero ekintza berdinak antolatzen zian, eta basauan ere bai jende talde bat, esaten zoana, umientzako egitarau ere bai berrikusi altzalain. Orduan, horren aurrian, alde batetikan, karteleiak eta malen txiki egunea pasatu ginen, eta goizian bertan karteleiak eta hemen azpixan egin zen, eta egiz esan oso karteleiak eta egokixe ikusten dugu mantentzeko, 30 umek hartu zeuen parte, adintarte ezberdinetakoak, eta oso politxa, eta bertan hurbildu zianak balorazio oso positibo eman zituen ekintza berri horri. Eta gero, horrez aparte ere bai, beste aldaketa bat egin zen egun horretan, eta egun horretan egin zen aldaketia izan zen, potxokak kendu intziala, eta potxokan ordez, herrikirola jarri ziala umiantzat. Eta hemen ere bai, erabaki hori potxokak kentzian egun horretan esan kasualitatez hartutako erabakisa, baizik eta potxoken balorazioa ere bai, galdetegi horretan, sokamuturan oso antzekua izan zen, nahiko negatibua. Orduan esan ginen, ez daukenduko potxokak guztiz, ze badu jende bat gustatzezakona, baina ingo dugu kalbaixotan mantendu, eta malenetan aldatu. Eta beste buelta bat eman. Eta gero, adibidez, beste aldaketa bat ere bai egin zana, Puro Relajon kontzertua egon zan, 2023ko galbaixo egunean, eta jendeak kontzertua bera ondo baloratu zoan, baina askok aipatzen zeuen, kontzertu hori egokixo ikusten zeuela beste egun baten izatia, eta galbaixo eguneako erromeri bat egokixo izango zala. Eta orduan aurten, erromerixan aldeko apostuen da. Horrez aparte, galdetegi hortatikan ere bai ikusi ginen, beste ekitaldi batzuk mantentzen dianak urtero jendeak ondo baloratzen ditxula. Eta orduan, mantendu india adibidez, talde ezagun bat ekartzia herrira, jendeak nahi du talde ezagunak herrixan ikusi, eta hori ekartzia, kantu kalejirak ere bai oso positiboki baloratu zian, eta galbaixotan berriz beste bat ekarri ginen, Tioteronen semeak moduko kale ikuskizun bat ere bai oso ondo baloratua izan zen, eta orduan berriro hori ekarri ginen, eta adibidez udako ekitaldixetan, dantzataldia eta bandan arteko olako fusio bat etxia ere bai jendeak eskatzen zoan, eta lortu ginen bi elkartiekin hori aurrea eramatia, beurok ere iniziatiba jarri zeuelako horretan, eta zinemakalean ere bai oso ondo baloratu izan zen, eta herritxarrak eskatu itzen zuen. Aurten, suerte txarra eukiro, zinemakaleanen justo egunetan eguraldi txarra indoalako, baina berez, ekitaldi bat izan da, mantendu dana, jendeak bai nahi doalako hori herrixan ikusi. Eta gero, sokamuturan inguruan, geuk ere jaso ginunia sokamuturan balorazioa, geu ere pixkat harritxuta gau ginen. Puntuazioa ematerakuan, herritxarrak sakaten aukeria emateko. Ekitaldi bakoitzai, maksimo 5 puntu. Hau da, batetikan eta bostera alzeuen puntuatu. Bat zan, puntuaziorik txikixena, eta 5 zan, puntuaziorik altuena. Emaitzak, bai malenetako eta bai galbaixotako jaixen atalen balorazioan, sokamutura baloratzeakoan, izan zian. Galdetegi erantzun zeuen herritxaren 43%, puntu bat eman zion sokamuturrai, puntuik bajuena. 8%, 2 puntu. 3 puntu eman zizuen herritxaran erantzun zeuenan 11%. 4 puntu beste 11%. Eta 5 puntu 27%. Orduan, ikusten ginen, zozela iritzi estremuak batzuk oso alde zozenak, eta beste asko oso kontra edo, ez zeuenak olako positibotzat ikusten sokamuturra. Esango geunke, emaitza negatiboak bat eta bi hartzen baditzugu kontutan, 41%ak eman zoala bat eta biko puntuazioa, eta gehixengoak bat. Eta puntuazioa altua eman ziotenak, ezian aiatzen 40%ra. Eta gero 11% zen tartian. Orduan, honen aurrian, geuk ere zalantzak euki ginen. Zer erabaki alginen hartu, edo hartu behar ginen erabakirik, edo ez ginen hartu behar erabakirik. Baina ikusten ginen ere bai, basauala jende talde bat erantzun zoana, eta erantzun zoana garbi, sokamuturra, ez ala beuron guztoko ekitaldi bat. Basakigun ezin ginula sokamuturra kendu. Azkenean, da tradizio bat urte askotakua, eta ez deu egun batetikan bestea sokamuturra kenduko malenetan eta galbaixotan. Orduan, ikusi ginen, malenetan bi sokamutur ziala, eta bi sokamuturrek mantentzia pentsatu zen. Eta gero, galbaixotan, 4 sokamutur zozen programauta goan arte. Eta gainea, bat puntu hori eta bi puntu hori eman zioten jende askok,
beraien iritzia ematerakoan zer kenduko zinuke, zer aldatuko zinuke, askok eta askok aipatzen zeuen, justu pinaztei egunean bi sokamutur eukitzia, bate guardixan eta bestia arratzaldian gehiagizkoa zala. Orduan, iritzi horrek ikusitza, hortan oinarritzu ginen aldaketia etxeko. Eta hala ere, nahi dut esan, aldaketa horretan sokamuturreko orduak ez diala aldatu. Goizian zauan bat, bestia zauan atzaldian, ordu bat, eta indana izan da, goizekua arratzaldera pasatu, 2 ordu jarraian eukitzeko sokamuturra, eta horrek ahalbidetu digu goizian beste ekintza batzuk sartzea. Badakigu, ez dela erabaki bat izan, herritxar danan guztokua. Badakigu. Badagoalako jende bat, oso sokamutur salia dana, eta sokamutura nahi doala etengabe. Baina badakigu badagoala beste jende bat, erabaki hori gustora hartu doana. Orduan, aurtengoan ere bai, pentsaturegunara, aldaketa honen iritzia jasotzia, eta orokorrian, ere bai, aurten izan ditugun Malen eta Galbaixo jaixetako programazio danan, udalak antolatzen duan programazio horren balorazio bat jasotzia. Orduan, ingo dugu berriz beste galdetegi bat. Izango dela, lehengo galdetegi izan oso antzekua. Eta azpimarratu nahi dut galdetegi hau eingo dela, garbi jasotzeko aktan, ja esan detela hemen galdetegi hori eingo dela. Ze, zuek, EAJak, Galbaixoak aurretikan atea zinuten adierazpenian, aipatzen dezue, galdetegi horren berririk ezakazuela. Bai? Nik dakat hemen 3 akta jasota, 3 akta iazkoak, 2023koak, eta 3 akta horretan ematen da galdetegi horren berri. 3 aktatako lehengua da 2023ko irailaren 7an izandako kultura eta euskera batzordeko akta. Eta bertan, gai zerrendan barruan, Malen jaien balorazioa enginun, eta bilera hortan kultura teknikarixak, orduan han esan, galdetegi izan berri ematen dugu. Eta akta, hola izaten dugu. Azkenik, teknikaria jakinarazi du, Galbaixoak eta gero, balorazio inkesta bat kaleratuko duela udalak herritaren iritzia jaso ahal izateko. Jaiak antolatzerako orduan, bilera irekiak egiten ez direnez, herritarren iritzia jasotzeko bide bezala ikusi da inkesta hori. Bigarren akta, 2023ko irailaren 28an izandako udalbatza, eta udalbatza horretan nik neuk emanoan galdetegi horren berri, eta akta irakurriko dut, esaten dugu, saioa elezgarai hezkuntza kultura eta euskara alorretako zinegotziak ondokoak agertu ditu. Kultura. Herriko jaiak eta udaleko beste ekitaldiak udalaren balorazioaren arabera ondo joan dira, baina herritarrei inkesta bat helarazi nahi zaie beraien ikuspegia jasotzeko. Hau, YouTubeko kanalian sartzen bazeate eta udalbatza horren bideoa ikusi, bertan ikusiko duzu ere bai zela esaten duten. Eta 3. akta, 2023ko azaroaren 2an izandako kultura eta euskera batzordeko akta, eta bertean gai zerrendan barruan Galbaixo jaien balorazioa enginun, eta bilera horretan bertan kultura teknikarixak berriz eman zoan galdetegi izan berri, eta galdetegi izan gainean momentu horretan bertan martxan zauan. Eta aktak jasotzen dugu, azkenik kultura teknikariak adierazi du jaien balorazioa egiteko inkesta kaleratu dela, eta 4 egunetan 85 erantzun jaso direla. Orduan, momentu horretan galdetegi izan berri basaka zuen, eta momentuko parte hartzian berri ere pasaka zuen. Egisa da, eta geuk ere autokritikia etxen deu, erabakisa geuk hartu degula zuei galdetu gabe. Bai? Eta egisa da, guk ere oan ikusitza, egokixo izango zala, erabakisa hartu aurrekidik zuei galdetzia. Eta hori onartzen dugu. Baina ez duguna onartuko da, herritxarrai esatia, galdetegi izan berri ezakazuela, galdetegi izan berri basaka zuenian. Eta aipatzen duzue, galdetegiko galderak ere ezakizuela zeintzuk zian. Bai, baina kulturako batzorde horretan horren berri eman zatzuenian, galdetu ere zinuten, aber nahiz nuten jakin. Bai? Eta momentuan bertan galdetegi izan sartzen bazinaten, galdetegiko galderak ere bai ikusteko aukeri aukiko zinuten. Orduan, onartzen dugu kritikatzia ez deula zuekin erabaki hori
zuekin batera hartu. Onartzen dugu. Baina ez esan gizurra ez dezuela galdetegixan berria izan, ze galdetegixan berri hirubider eukirezue. Eta galdetegixan nahi bazinuten momentuan bertan ere bai, jakin ze galderakin zauan, momentuan bertan ere ikusi ahal izango zinuten. Orduan, zuzena, eztabaidatzia eta esatia erabakixea geuk hartu deula eta ez deula zuekin konpartitzu, baina gizurrakin ez. Listo. Bueno, aurrera jarraitzuko dugu, gero erregu galderatan. Bai, erregu galderatan. Batetik, nahi nuke adierazi. Bai, egon. Artenia erregu galderetan horrezak hau replikarako eskubidik. Beti berdina bakarretzen da. Bueno, bagero nahi beste bat, haman aukeria beste da noi ere agintzen bateko. Replika bat ez, eske hau. Erregu galderatako utziko dugu. Jale bateko gaia gehiago da. Vale. Edo bestela puntu bezala sartu. Vale. Bueno, ala ere gero erregu galderatan, horra kasu eta horia. Replika oan. Bai, oan, bale, listo. Venga, ba, aurrera. Batetik, kultura batzorde horretan bertan, iraiak 2an eduki genduen kultura batzordean, nik galdetu noala sokamuturrari buruz, eta emantzen nidan esplikazio hori galdetegi entzala, gogoratzen dut nola galdetu nizun, eta nun erten dugu galdetegia, ze 3 kide ginen bilera horretan, eta nun bidia inok ez genekien, bai? Zuk esan zenidan atea zala telegramen, nik erantzun nizun telegram herri guztiak izan ere ez daukala, hori batetik, eta orduan esan zenidan, udalen web horrexen ere bai, Facebook ezen du nahi patu, baina bueno, horren ondoren, eta okerrez banabil, guk ez gendu niz esan, ni bakarrik adierazi noan kalian gaztien artian, bazegoela egonezin bat, oso okameturra zala eta maitxu zen. Baina urrengoko egunian, zeuek ateazen duen idatzi bat, esanaz, arrazoiak. Eta horri erantzunez, guk esan gendun galdetegin berri ez gendukala, eta niretzat galdetegi berri eukitzia zan, galdetegi horren emaitzak jakitzia. Guk galdetegi horri buruz jakin genuen azkena, ze noski gero, horren ondoren, eta gure idatzia atea ondoren, nik akta guztiak irakurri noan, eta jakin genuen azkena zan, efektibamente esan dezuna, azaroan, esanaz galdetegia zabaldu zala, eta jada, 95 erantzu jaso zala. Ez gendun galdetu, eske nire logika barruan, urrengoko hilabetietan, jakingo gendun ba, galdetegi honerren emaitzak, akabo Paz Kristi. Azaroan aipatu zen, eta gaixo ez du parte hartu hausnarketan, baizik galdetegi horren emaitzen berri ez du euki. Hori da guk salatu genduna, Ez. Zuen idatzixan, alde batetik esaten da, galdetegiaren berri ez genuen izan, eta gero esan jartzen dugu, eta ez da ere, erantzun eta ze galdera egin ziren ere. Baina galdetegiaren berri, holaxe jartzen duzu, galdetegiaren berri ez genuen izan. Holaxe, hitz horretxekin. Baina ez da izan emaitzen berririk. Baina borduan ondo idatzi. Hitz egokien espazan erabili, ez dizu izan, baina eukideun bakarra izan da, galdetegi bat egiten ari da, eta jada 95 erantzun jaso ditugu. Bai, eta esan dizuet, nik onartzen dut emaitza horrek gero ez diala kaleratu. Ez kaleratu, eta ez dizugula zuei, galdetu ere ez dezuein, nahi bat zinuten ere bai, galdetu al zinuten ere bai. Baina egisa da ez degula partekatu erantzun guztiak, eta hori onartzen dugu. Baina galdetegiaren berri ez zenutela izan hitz horrek, herrixan, zabaldu dugu ere bai, zurrumurru handisa, esaten galdetegi hori ezalain. Nik nahi gozatxo bat izan, ez dakit benetan dan guk ez joan ez topatzen mobilen dakat, baina, bueno, ez nogai, berdin da, ez da gaitxe ilusatu nahi. Baina, gauza bat guk zabaldu gendu noharra, guk ez gendu periodiko eta bisaldu, baina bai berriak eta bai Diario Basko publikatu zuen gure oharra. Diario Baskok, titular bat ipin izoan, nik irakurrenuan izan, ostras, gure horrean ez da hori jartzen, eta zan zu esaten ari zez nori. Gure original irakurtzen baldin badezu, zeba guk, zuk esan duzela guk ere rebizatu gendun aktak. Bada espada ez
konfunditzeko, eta Elena egon zan kulturako akta bidatzen, aber, esan zan, esan ezan. Eta esan aipamentxo bat egin zan, galdeketi bat ingo zala. Eta hori bazakigun. Orduan guk, oharri idatzi gendunean, idatzi gendun jakinda hori izan zala, eta hori. Orduan guk, gure oharrian ez da jartzen, guk ezakizkunikan galdetegian berri. Ipin, Diario Baskoko titularren ero jartzen dugu. Gure galdetegian ipetza du, ezakigula, eta, baina horri buelta iman da. Gauza bat da, jakitzia galdetegi bat etxen zoztela. Galdetegixak gai ezberdinen inguruan egin dira. Eta alda galdetu, maleana zirutzatzu, galbaixo zirutzatzu. Urrengo urtako zerraldo bobetu, kontzertu beza gustatu, geixo bai, umientzako ekintza falta dira. Osea, gauza bat nahiko laita dana edo, bueno, ez du joan beste inoa. Jaixako behitzeko edo helburu horrekin indako galdetegi bat. Beste gauza bada, galdetegi hori, besan duna, Telegramen edo gobertxean ipinitzakoa, osea, 100 laguneta eta 50 lagune kontrakoa dira zeuela, hau da, hori ez da herrixan, eritzixan, inolako representatibidadik ez daka, alde hortatikan. Hori erabiltzia, herrirako hain, dano da konstientegea hain polemikoa dan gai bat, o erabaki bat hartzeko, eta erabaki hori hartzia ez debate bat, edo ez eztabaide bat, zabalago bat etxia. Udaletxe barruan eta udaletxe kanpoan herritxarraken ere bai. Badakigulako, eta dano konstientegea, zezenan, edo sokomoturran, edo animalisa jaiztan erabiltzean kontrako jende asko dagoela, batez gazte jendea, beste mentalidadetekin, beste sensibilidadetekin dagoelako gaur egun, eta beste asko dozela oso afizionauak eta herri honetan ezin gaztu, tradizionalki dakaula beste inguruko herriztan baino, kanadeixa geixo, sokomoturra dedikatzen diana, eta badagoela afizio fuerte bat horren inguruan. Orduan, olako erabaki bat ez da, zeirutzatzu eta horren hori erabaki, olako ala ligera hartzeko gai bat ezakula irutzen. Irutzako dala gai bat, bezke igual galdeketa merezi duena, badakigulako, aldeko eta kontrako galdera, jarrera oso muturrekoak dozela, eta jendiak, eta beste askok igual ez daka eritzi oso jantzi bat ere, baina hain de tapadillo erabiltzia olako inkestatxo bat, jaixen inguruan balorazio bat itxeko, gu bere garrantzirik ez izio olako eman, gauza harin bat irutzakulako, baina ez olako fondoko gai baten inguruan erabaki bat hartzeko, eta sorpresa izan da, eta nik sorpresa izan, gizongo ez dut, ni malenetan hasi nintzen, kuadriako bate galdetu zelako joan, egitxa da, udaletxea galbaixotako eguardiko sokomoturrak kendu behar doala galdeketa bat egin dago, eta bai, zea, enteratuko ginen, dano, galdeketa egin bazan, danok enteratuko ginen, malenetan, bai, kuadria egunean, kuadriako batek, zesan zalian bate galdetu zian, eta egitxa, esan joan, udaletxean noi, bestela enteratuko nintzen, ez, parte hartze prozesu bat egin bazan, ole zantze parte hartze prozesu bat, enteratuko ginen, danok egin da, ez ginen enteratu. Galdeketa egi bat, bai, kultura atzordean esan zen galdeketik bat egingo zen duela, bai, ordo. Eta nik esatuz, oharra neuk idatzi noan, eta hori jakinda idatzi noan, revisatuko du berri nire dezu, baina gauza Diario Baskoko titularra, baina guk ez gendun hori izan, eta ez da gauza guk eta gendun oharra, hori jakinda hitzak neurtzen ibilin nintzen, ez dut uste, hori exactamente hola. Esaten dutena da, bai, egisa da, esaten duna da, boritxen, ezakigula galderak, eta zenbat pertsonak hartu zegoen, eta zeintzuk izan zen jastoako ere itzitsak, eta horren reflexio bat, ez? Baina horretaz aparte ere, kultura batzordien ere izan zen, datorren urteako ere, fugitu oso zenak ingentzako asmoa dagoela, esan dezu potxokak ere kendu zian, erabaki asko doz, danak zentzu berdinean dihoazenak, eta igual hartu behar dira, ni ez geha sartzen baloratzea, kendu behar dira, ez kendu behar. Baina bai reflexio zabalaua, eta, nik uste herritxarreik, eta udaletxe barron ere, konsultatzea eta, hausnarketa bat etxea merezi dana. Eta adibide bat jarriko dizut. Nik ez dut izango nik zela edo guk zela ingo genduken. Zeure inguruan, zeure aldaminean behidatu eta zeure taldekoak zela jokatzen duen aldezu ikusi. Urtero adibide bat jarriko dizut, gobernazio batzordean pasatzen dugu, otan inguruko galdeketa. Urtero, azkeneko urtetan beti izan dugu. Ta jarri zenetikan, urtero hobetzen juteko, urte baten proba error, ez? Urte baten jartzen da zona ez dakizelako goiko eroski parian, bekoko menduan ez dakizer, ordutekin mugatu batekin hori bestia. Eta gero zabaltzen da, egitxa da, Telegramen zabaltzen dela, Facebooken ere bai, baina etxea folieto bat idizten zaku. Telegramen, ni lehengua kasu handirik ez dut etxen. Eta udaletxeko goberriai, ez da eretori udaletxean nagoela, baina beste danak askoz gitxio. Etxian jasotzen badezu papelian, danok, adin guztietakoak, eta pretsa digital hori, saiesten dezu ez. Baina jakinda zetako dan. Gero, horko galderak udaletxean adostein da batzordean. Esaten zuen, galdera hau ez aparte beste zoze galdetu behar dela irutzatzue, bai, edo ez, aportazio ketxeko aukere auki deu. Galdeteki hori bisaltzen da. Gero txostentxo bat etxen zaku, inarrakein izan dugu, eta garoak aurreko legaldizan ere bai. Eta batzordek hartzen da, zenbatu, aparte hartu dugu, ez dakizen bat lagune, 200 lagunek. Hortikan ez dakizen batek zen dugu, ondo baloratzen dugu, hau, gaizki beste hori, gaizki beste, torren arabera pentsatu dugu, aurtengo, neurri honek martxan jartzea ondo irutzatzu, bai ez, eta ez da baidatzen dugu, eta horrela hartzen dira bakizak. Hori da, batzordeetan, zegoen taldeatetik etxen dezuena, ez da guk engo genduna, etxen dana. Orduan, sorpresa izan zen, ez dut zela, eta hortik azatorren gure kegia, ez da minimo bat bermatu, teitzak aldeak kontrolatzen ibilia, izan genduen, ez genduen ezan.
baina, hombre, irutzat hartu diala erabaki batzuk, zan dezu, segun taldean eztabaidok izan duen, horrekin nahiko izango zen, gu desde luego ez gara enteratu eztabaida hori ondanikan. Eta galdetegi hori inolaz ere ez gendun lotzen, sokamuturrak bai edo ez, edo animalizien erabilia jaiztan bai edo ez, horren araberako izango zanikan. Orduan, Boris hartu sortu da nien, guk horrein buruz, ez dakigu izar, gure inok ez dugu galdetu, eta guk ez dugu gai horren inguruan gure artean eztabaidatu, eta gure eritzixa eman ere ez dugu egin. Orduan hori izan da. Gai horrek bukatzeko, eta gero bestia portuan ere, zen edo zen, hainizek aipatu dugu, atzo guk ere, bai, ikusi genduen atzo, eta atzo zen, astero, uste, zailburu badagoela, eta legealdirako asmo lineaz maestras edo esango da, eta esaten duena motoriko ondarru, bermio, ez dakiz, 20 milioi euro dakala portutarako, eta motorikuko, espazioan esango gondun ez tegoela izan, eta estudiala motorikukin, eta esan duena, diruko puru badagoela, motorikuko dikia, rematatzeko bilera badakau pendiente. Niretzako ere sorpresa izan da zu gaur hemen publikoki adieraztia partartz prozesu dengo daula, datorren astelehenean dakaunean bilera bat, eta suposatzen hiru alderdizien artean adosten gozen gauzak diala pausuak eta hori, eta, hombre, behitzezatia hola gu jakin gabe publikoki adieraztia adostasun badagoela, ez dakizu indikan hor gabiltzenean negoziaketetan, niretzako sorpresa izan da. Baina, astelehenean dakau bilera, eta, barondate guztia aurra jarraitzeko. Baina, espadet oker ulertu, asmoa do aurrea jarraitzeko, ez? Osea, adostasuna do hiru alderrixon artean horretxio esan denik aurreko plenotan ere esanengo dau da, ez da momentua, ondikan adostasunea ez gehi hau da, ez da momentua ize esateko. Baina, ez da izan txarkerixaz, borondate ondanakin, jendia jakitzeko, bagabiltzela hortan. Bagabiltzela, nik atzoko notizio hori gabe ere gaur berdin izango noan, aztik gerrekin egon da gero, niri aiauzat behintzat adostasun hori badagoela, eta jaurlaritzara bixaltzeko eskutitz hori ere hiru alderdixon izenian, aiauzat adostasuna badagoela. Horretxio jarri dut hemen, aipatu dut hemen. Eta gero esan detenian, diruana eta hori dana, horixe, nahi dugu, esan ez gabiltzela gu ize eskutatzen, aurrekoan ere asko sufritxu gendun, guk ere, esaten gauzak eskutatzen gabiltzela, eta hasieratik nahi dugu esan, gu ere berdin enterau gehala. Ez gaina prentzaz, WhatsAppez, eta hemengo batzuk badakizue, zela gaina. Osake horixe. Baina, ni benetan, pentsatzen adostasuna dauela, eta horreitxio batea dut gaixa, Baina, txarre hartu badezue, Ez netena dara, jonek aipatu doala ganadutegi izan kontua, herri honetan badozela ganadutegi asko sokamuturretatik bizidianak, eta erabakixa hartu aurretikan, lehenengoko bilera inginuna izan zala ganadutegikuakin, ganadutegikuai esateko, aldaketa hau, beurok zela ikusiko zeuen, ondo ikusiko zeuen, edo zeuen ikusiko ondo, eta beurok esan ziguten, sokamuturra berdin bi ordu mantentzen baldin bada, oda zezen kopurua berdina baldin bada, beurok esagatela inongo arazorik, eta inkluso errezagoa zala beurontzako, era hortan botatzia zezenak egun horretan. Eta gero esan dut, galdetegi izan aportazioana jasoko degula, eta ingo degula aldaketa urrengoko galdetegirako. Bueno, hain zuen baimenarekin ja, nola nazigean izizketan nik
hau prestatuta naukan erregu galderetako, portuaren gaixa, ezinbestekoa zalako, eta, bueno, baina ja, denok eman dugunez iritzi ja neuria gaitukoet, eta erregu galderakoa ja ahorratu ingo dugu, orduan, bale? Bueno, gure partetikan, bueno, nahi genuen, bueno, lehenengo eskertu erantzun izana, gai horren inguruan, ze gure lehenengo galdera zan, ia hemen norbaitek zehozer zekizan gai honi buruz. Eta galdera joan bi alderdi xai. Bueno, Bilduri, udaletxean agintian dagoelako, eta EJ-ri Eusko Jaurlaritzan agintan dagoelako. Biok azaldu dezute, lehenengo berriak zuek jaso dezutela prentzatikan. Guk ere prentzatikan enteratu gara, eta guk, nahiko danbateko latza jaso dugu, atzoko berrizakin, ikusten da zifra zein dan, 20 milioi euro. 20 milioi euro, behintzat sailburuak aipatzen ditu 3-4 proiektu, hor Bermeoko gela fabrika, Ondarruko gela fabrika, eta gero, barkuak Baraguaiek ukitzeko. Gure kalkulua zein da, 20 milioi eurotik kentzen duzu 5 milioi euro, eta bestiak dira mutriko godikerako. Hori da etxan deun irakurmena. 15 milioi euro. Hori goratzen dugu, ze zifra dan ez. Oain dela, 3 urte, ez lehitu zen, kantidade berdina. Antzerakoa. Hori da, ez dakagu informazio zaitzik, baina orduan, horrek guri behintzat piztu digu alarma guztiak. Hori izan zen, 2021ko abenduaren 30. Azaroen 22an, obraketen egin ziren, egon zian arazo tekniko batzuk, ez dakigu zeintzuk izan egote ziren. Uztailean, 2023ko uztailean berriz esan zuten obrak azalduko ziala. Eta bere momentuan, Bilduk, alkatetzatikan, behintzat azaldu zen, adierazpen bat, aurkeztu zenuten, esanaz, berriz, obran hasieran, berriz hasieran kontuan informazioa jasotzia ezinbestekoa zela. Adierazpen horrekin, proposatzen genuten, kanal bat irikitzea, guk hori, ziaro ados agertu ginen horrekin, guia, genukalako, 20 urtetako esperientzia, eta batez ere, horrek sortzen duena, guri behintzat, eta guztot ez gehala bakarrak, guri sortzen diguna da hori sekulako frustrazio, bertan esan nuen bezala, frustrazio, impotentzia eta haserrea. Haserrea, gauzak holan enteratzea, ez? Eta, guk horretik babestu genuen bere momentuan, adierazpena. Gero, prentzabarrean, prentzan agertu den kontuan, agertzen da, Amaia Barredok esaten duen Portuko kontseiluari, udal kontseiluari buruzko informazioa. Azkenean, gauza berritzaile bat izango zen balitz bezala, baina hau 2018an atea gabe do. Kanal hau ireki gabe do 2018an eta legez egin beharko zen, Portuko legea da 2018koa, 2018. Hortikan, legez egin beharko zuten, orduan hau, ez dugu ikusten gauza berritzaile bat bezala, justo gai honekiko, eta, hori, zalantza, oraindik areagotu egin ziguten. Oraindik gaur egun ez dakigu, zeintzuk izan diren arazo tekniko zehatzak obra gelditzearenak, ez dakigu FCC ze arrazoiengatik utzi zuen obra, ze nolako gure ustez indemnizazioarekin juntzan, ez dakigu. Guk uste dugu indemnizazio batekin urten izutela obretatikan, eta ikusi duguna, denbora parte guztiontan ikusi duguna da isiltasuna. Gero zurrumurruak eta abar, eta oin, azken aldizan komentatu zen, emergentziazko aktuazio bat egingo ote zen edo, hori azkenean baitxuraz ere ez da burutu, eta hau izan da, guk ikusten duguna da, berriz kontu berdinak indago zela. 15 milioi eurokin berriz ikusten duguna da hemen da déjà vu.
ikusten dugu, gure analizia, guk egiten dugun hausnarketa da, berriro kontu berdinekin etorriko dela. Zer esan nahi du honek? Berriro ateako dela Europarko boletinean, aterako da esleipen prozesu bat, ez gehala enterauko, horren ondoren etorriko da noski ingurumen azterketarik ez da egingo, zertarako 2004ko hauen dela 20 urte egindakoa, balio du, gauzak ez dira aldatu, ez da egon energiztaziorik esan agertzen, baina, bueno, egun badago hori ez da aldaketa. Dikia apurtu da 3-4 aldiz, sartatuta dago, konpontekate gaun dira, harri blokeak dauden mugitxuta ziaro, baina inor, apostu egiten du, inor garrantzerik ez diola emango horri. Apustu egiten dugu, berriro ere etorriko diala, obrak hasi indiala eta hasiko diala. Eta ondoren, guzti honen atzean, etorriko da udal kontseiluan papela. Zetarako izango da papel hori. Gauzak ikusten duen bezala, ezer azaldu gabe, udaletxetikan ezer azaldu gabe, gai izan badia, hau, orkesteko publikoki, horrek esan nahi du, nahiko finkatuta dagoatela ideia. Eta guk orduan, portuko kontseilu hortan, zer hitz emango dugu, zertaz egongo gea izketan. Zer nolako koloreak nahi dugun bertako barandilla batzuk margotu, gu hortako behintzat ez goz. Eta gero, alkatesak eta bai honek aipatu ezute, justo parte hartze prozesuen kontua. Orduan, gu parte hartze prozesuen kontuan, orain, zalantzan ikusten dugu gure burua. Atzo, hori alkatesak aipatu dugu, eskutiz bat. Gu prez ginen. Hasieratik guk aipatu ginen gure erreserba genuzkela parte hartze prozesuaren inguruan. Zergatik, oraindik Eusko Jaurlaritzaren intentzioak ez genekigulako. Eta orduan hori jakin gabe, jun eta parte hartze prozesuan sartzea, pizkat bildurra mate zigun. Orain, dakau froga bat, behar bada ez ginala hain oker, zentzu hortan. Hau da, hemen guk egon algeala gauzazko buruz debatitzen, eta gero ezertarako ez duela balio. Hori pasatu da, historia luze honetan, hainbat bider pasatu da. Eta orduan, nahiko nuke bukatu, bere momentuan, gai honeken, esan nahi dut. Bere momentuan esan ginuna. Batetikan ikusiko dugu, parte hartzegaz, zelan garatzen den honen inguruan. Ze nolako adierazpenak edo ze nolako informazioa jasotzen den Eusko Jaurlaritzatikan, espero dugu informazio oso zehatza izatea, nondik nora doazen intentzioak. Ze bestela, gu parte hartzea, benetan, ez diogu zentzurik ikusten, egoera dagoen bezala ikusita. Eta bere momentuan, hori ustaian, pasaden ustaian, adierazpen hori egin zanean, Bilduk atera zuen adierazpen hori egin zanean, guk aldeko bozka eman genionean, bai bukatu ginen, guk lanketa judizialean jarraitu, hitz berdinak erablaiko ditut. Ez du utziko eta ez du etxiko gaur egun daramakun lanketa judizialean. Hainbat baliabide eta energia suposatzen badigu ere. 20 urte eta hainbeste atxekebe ondoren Eusko Jaurlaritzarengan oso konfidantza gutxi daukagu. Berresten dut. Gauzak ikusita, oin momentuan berresten dut. Espero igual kontrako zehozer, baina oin momentuan horrela sentitzen geha. Eta afera guzti honetarako ingurumenarekin bat, zentzu eta benetako ikusmira publiko bat aldarrikatzen jarraituko dugula. Beste momentu baten ere jarraitzu beharko dugu honi buruz hizketan, baina niri alde batetikan bai mina ematen ditxela, pentsatzia guk bagendukala horren berri eta ez dizuegula ize esan. Nik uste azkenengo bileretan argi gelditzu da. Guk zer informazio dakaun, da zer ez dakaun, eta nik usteet gu egixakin bagabiltzela, eta nik usteet hori somatu dezuela. Ez padezue hori somatu, nire ez da gize gehixoen. Neri mine mateitz, pentsatziak eskutuan gabiltzela eta informazio hori bagendukala. Hori batetik. Egin dituzun galdera danak ez dakitxerantzutzen, ez dakitxeta. Portuko kontseiluak ze paper eukiko doan, ideik ez dakat. 14 milioi, 14 milioi, 13 milioi izango dian, zertako izango dian, harri botia hunditzeko ideik ez dakat, ez dakat informazioik. Eta gero bestetikan, parte hartze prozesuan, parte ez hartzia, hori ja zegoen erabakisa da,
baina gauza batzuk ez ditut ulertzen. Osea, guk jaso gendun kriston egurra, herriko plataforma batek herri galdaketia aurrera eraman zoanean eta ez gendulako parte hartu gendun hori dan antolatzen, egixe esan, hartu gendun, EH Bilduk hartu zoan, udal moduan ez, baina EH Bilduk hartu zoan parte hori antolatzen, eta entzun gendun EH Bildu juntzala parte hartze prozesu hori, o galdeketa hori kontrolatzeko juntzala. Da hori entzun gendun, da hori publikoki gainea esan zen. Orduan, guk jaso gendun kriston egurra esaten, zela ez tezue parte hartu, zela ez tezue parte hartzen hontan. Eta hoan, aukeria dakaunean parte hartze prozesu bat aurrera eramateko, eta geuk ere igual autokritiki etxen deunian orduan ez gendulako parte hartu, hoan aurrera eramaten dugu eta hoan zalantzak eta atzea botako zeatela, bueno, legitimade Jesus, legitimidade danakin, eta erabakisa zeuena da, gure aldetikan pena handiz, erabakisa hori baldin bada, baina gu guriakin aurrea, dudai gabe. Lagatzen baizu, 10 segundo makarrekan. Motz, iruditzat prezipitatzen ari gehala, Atzoko adirazpena ezke esan izer ere. Zan esaten legealdirako, dakala, boltza bat 20 milioi eurokoa portuetako. Osea, ez du izer ere. Hondikan iritsi berrizia dia, batzar bat eskatzeko adostasuna dakau hiru alderdizun artean, karti ere adostu deu, orduan, etorko dia, entzungo dizeu, galderak engo dizeu, eta hortik aurrera hasiko gara balorazioak etxen. Baina atzoko titular inusunte hori enteratu ginela zertaz enteratu zineten. Ez que ez du izer ere, ez du notizia zer da? Legaldizan 20 milioi euro dakala portutan gastatzeko, hori da notizia, hori da titularra? Horren atzetik zer do? Eusko Jaurlaritza erabaki deu dipki osotasunen etxea, erabaki deu erdipordiko etxea, erabaki deu danakentzia, erabaki deu izezetxea, ez dakigu izer ere, eta ez du notiziaik. Do bakarkan legaldiko laura onditzetan, 20 milioi dakala portutan gastatzeko. Osa, hortikan, bestelako konklusione danak ateatzea, eta horrein beste fantasmi pintzia mai gainean, iruditzat dala presepitatzia. Guazen, batzar bat badaka urakin ez, adostuta, guazen entzutzea, zehaz modakaen, eta horren arabekero, bakoitzak egin behar den balorazko ingo dugu. Baina, iruditzezat pixkat aurreatzen gozela akontezimentuei, eta oendikan ez deula entzun, ez ditxugu ezagutzen, eta zer egin nahi deunen ez ditxugu entzun. Ez dakitxo urak ero endikan aiatu berrizia dietan garbi dakaen, baina, a ber, tiempo, osea, iruditzat gaurko olako irekorketa, ez dakit fantasmetako ez dala tokatzen. En este sentido, ha avanzado que la constitución del Consejo Municipal Portuario de Mutriku, entre otros fines, tendrá la misión de consolidar el dique de abrigo del puerto de Mutricuarra. Más que declaración. El Consejo Portuario esan dezu 2018 dagoela. Legia. Legia. Bai. Consejo Portuario hoien funtzionamendua arautzen duen dekretua, oindela 15 egun onartu da. Osea, oain dikan ez da bat ere eratu. Oain dekretu onartu da, osea, oain, igual Mutriku izango da lehenengo, ez dakitz, baina oain sortuko dira, oain arte ez da bat ere. Oain, dekretu dela 15 egun onartu dalako. Osea, dekretu hori da, justo herrixan parte hartze foro bat sortzeko, portuan etorkizunari buruz hausnarketa bat eitzeko. Osea, hori da urtitan eskatu dezuna martxan egotia, eta hori da Hilbok esatu martxan ipiniko dana. Osea, hori eskatu dezuna urtitan oin gaizkirutzatzu hori ere martxan ipintzia. Ez, behin eta berriz eskatu dugu. 2018-tikan eskatzen egon geha. Legea publikata argitaratu zen momentutik eskatzen, baina ez da etorri. Osea, oain dela 15 egun onartzia ez da aitzak isa. Onartu egon behar zen, legia justo argitaratu berri hori egon behar zen. Ez bada egin, ez da gure arduria. Guk eskatu izan dugu. Kusiko dugu, zematen duen. Bueno, gai honi buruz berriz astelenean egongo gea. Tartean espado, ize berezirik eta espagea azarratzen danok behintzat, asteburuan. Bueno, aurrea, 3. puntuakin, maestrazgoko klusterraren inguruan, erakunde adierazpena berdeak eku alderdi politikoak aurkeztua. Nigo? Bueno, pasaden uztaian 23an, Espainiako gobernuko ministro kontseiluak baimendu berri du maestrago klusterra deritzon 20 parke eoliko eraikitzeko megaproiektua natur eremu batean. Biodibertsitate erreserbak eta geoparke bat barne dituela, Aragoan, Teruelen. Garatuz gero, munduko megaproiektu eolikorik handienetako bat izango litzateke. Proiektu honik 2 milioi zuhaitz moztu eta
80 aerosorgailu baino gehiago instalatzea ekarriko du Natura 2000ko sareko eremuetan, honekin batera oso tentsio altuko ebakuazio lineak. Proiektua judizializatua dago. Izapidetze prozesuan ingurumen delitua eta prebarikazioa egon ote den aztertzen ari dira. Ingurumen inpaktuaren adierazpenari dagokionez bereziki. 200 metrotik gorako 125 aerosorgailu instalatzeaz ari gera. 200 metrotik gorako. Ez dira beste leku batzuetan ikustera ohituta gaudenak. Oraingo honetan errota askoz handiagoez ari gara. Gainera goitentzioko 550 dorre eta 360 kilometroko bideak dituzten 10 azpiestazio ere aipatzen ditugu. Horietan, ingurumenean eta inguruko biztanleen bizi kalitatean inpaktu atzeraezinak dituen makroinstalazio bat eraikitzeko baimena ematen ari da. Ezin dugu ahaztu inguru horretan UNESCOk izendatutako geoparke bat dagoela. Guztira 72.000 hektaria eragiten die. Gurean bezala, 2022an, Aragoiko Natura Babesteko Kontseiluak horri buruzko txosten bat egin eta argitaratu zuen. Bertan, gai garrantzitsu batzuk azpimarratzen ziren. Hala nola, makroproiektu horien eta zehazki energia berriztagarrien edapenaren plangintza iraunkorra egiteko beharra. Eta hori planifikatu arte, komenigarriena une horretan garatzen ari den guztia geldiaraztea zela aholkatzen zuten. Komenigarriena une horretan garatzen ari zen guztia geldiaraztea zela aholkatzen zuten. Berriro. Azken batean, maestrazgoko txikizioa ekarriko duena geldiaraztea da kontua. Oraindik ekidin daiteken ingurumen hondamendia. Funtsezko onura inbertsio funts pribatuek eta atzerritarrek lortuko dute. Akuo frantziarra, Magda, Statkraft norvegiarra. Arada Solar, dira bi adibide, baina askoz gehiago daude. Ingurumen inpaktuari buruzko txostenak egiten duen ministerioaren irizpideak urratu ditu. Natura 2000ko sareko espazioak sentsibilitate handienekotzat jotzen dira. Eta adituen arabera parke eolikoen instalaziotik kanpo utzi beharko lirateke. Aurrera jarraituz gero, aurrekari arriskutsua izango litzateke guztiotzat. Ez balitzateke modurik egongo gure gune babestuen zuntziketari aurre egiteko. Kontua ez da hemen energi berriztagarrien aurke egotea, ez. Kontua da horrelako makroproiektua jasangarritasunaren, ingurumena zaintzearen eta eremu-hutzak birpopulatzearen eta landa ingurunea berreskuratzearen guztiz aurkakoak direla. Eta nekazaritzaren, abeltzaintzaren, ingurumeneren eta herri honetan geratzen zaigun apuraren txikizioa. Gure lurra baita. Guzti hau azalduta aurrengo mozioa proposatzen dugu datorren osoko bilkuran bozkatu izan dagin. Bat, Mutrikoko udala geoparke baten parte den aldetik, geoparke baten izendapenean lurre eta inguru babesteko konpromisua derrigorrez jasotea egon behar den heinean, eta honetaz gain, gure udalerriak Natura 2000 sareko gune babestuak dituenez, maestrazgoan bezala, bere atxikimendua luzatzen dio maestrazgoko klusterrenen garapenari aurre egiteko lanean diharduen erakunde eta eragile ezberdinai. Mutrikoko udalak atxikimendu hau geoparkeko diren Debako eta Zumeako udaletxeei helaraziko dizkie atxikimendua konpartitua izan dadien. Eta 3, Mutrikoko udalak mozio eta atxikimendu honen berri Espainiako gobernuko transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioari eta Aragoiko gobernuari helaraziko dizkio. Vale. Bueno. Ba ez gea geixei luzatuko mozio honen eztabaidan, hasieratik esango deu, ez teula mozioa babestuko, azten itxuengo gea. Iruditzen zaku, Espainiako kontuak diala, guriak ez diala, eta oso kasu konkretua dala, eta holako kasu pila bat aldiala egon. Eta hasibiako ginak eztabaidatzen gure inguruan, gure ingurua baino urrutixo dian beste kasu batzuk. Orduan, gure txikitasunetikan, ez dakit, iruritzezaku, gaixabea oso sensiblea da, dudai gabe. Danok bultzatzen ditugu energia berriztagarriak, inok ez deu nahi gure albuan jartzea, hori ala da. Ezetza, ez dixeu emango, horreitxio, oso ikusten deulako gaixa berez, importantia dela, baina, bueno, gure txikitasunean, igual gure energia eta klima aldaketaren planakin aurrera jarraitzuko deu, gure argiterixa hobetzen saiatuko gea,
eguzki plakak jartzen saiatuko gea eta energia kooperatibak sortzen laguntzen saiatuko gea. Orduan, bueno, gu azten itxuengo gea mozio honen aurrean. Bueno, hainizek esandako danakin bat etxen dugu, egiz esan. Guri ere urruti xamar gelditzen zago proiektu hau, guk ez du proiektu ezautzen, eta beste batzuk esatia zelako txarra da, antzeko beste kasu batzutan ere pasatzen da, eta, bezgea beti pixatzen ez da. Ez dakigu, proiektu ezautzen ez daunez, ez dakigu baloratzen, proiektu hona dan, txarra dan, hola titularra irakurtzea, ematen dugu oso txarra dela, baina, gero atzian zer dagoen benetan ez dakigu. Ez dakigu benetan proiektu honen onurak eta kaltiak zeintzuk izango dian handixak. Dakiguna da, inizek esaten zoan nahi pixka jarraituz, danok nahi ditugu energia ez berriztagarriak, teorian bai, baina gero praktikan, sistematikoki energia berriztagarriak ezartzeko proiektu danen kontra saltzen da plataformak, aura bestia, eta ez dakit, bai proiektu handi, txiki edo berdin da zein. Azkenean sistematikoki danan kontra. Eta, gu iruditzako herri bezala ardura handixoak jokatu behar deula. Hainizek esan duen bezala, baditzugu hemen gure inguruan ere, erronkak herri bezala energiakin zein behar deun. Trantzizio eraldaketa energetiko egin nahi baldin badeu, etxoko lanak dakau oso atzetu gabiltz, herri danak bezala isen. Eta zer sortu behar deu. Eta garbi zen behar dugu zer nahi deun eta nun eta nola. Ez du balixo danan kontra da, hau ez, bestiez, eta zer da nahi deuna eta nun da nahi deuna. Hori da benetako arazoa, inok ez du nahi gure aldamenean, inok ez du nahi gure mendixetan eolikoik, inok ez du nahi beste gauz asko, baina bizigea konsumitzen dugu, energia konsumitzen dugu, gure erresa herri industrial bada, gure industriak energia konsumitzen dugu, eta erabaki beharko dugu nun eta nola nahi deun energia hori sortu. Eta gu ere absten itxongo, zaten bezala, proiektuen kontra, mozioen kontra, ez dakigulako, proiektu ez daulako ezagutzen eta urruti xamar gelditzen zakulako. Bueno, gure partetikan, behintzat ezetza ez dezu jaso, ez dezu aipatu mozioari. Hemen, urruti gelditzen zaigula esatia, lehengo, ustot jabetu gehala zerbait geixo konpartitzen dula maestradoko eremuakin. Kube bai, takaula, bai geoparke bat, eta bai Natura 2000ko eremua. Bi gauza konpartitzen dugu. Eta hemen, mozioan jartzen doana da, pizkat elkartasuna adieraztea. Irakurriko dut, UNESCOk zelan definitzen doan geoparkiak. Gauza bakarra, ez nahi luzatuko. Deben ser zonas geográficas únicas y unificadas en las que se gestionan sitios y paisajes de importancia geológica internacional, con un concepto integral de protección, educación, investigación y desarrollo sostenible. Gure geoparkekua, justo topatu noan, 2010an geoparkekua. Elkarte bezala estatutuak jaso zian. Entre, fines que se propone, beste batzuen artean, la protección y conservación del patrimonio natural de dicho territorio, con un énfasis especial en su patrimonio geológico y su puesta en valor como recurso con la finalidad del desarrollo económico y social de la población. Protección y conservación del patrimonio natural. Zetaguaz, vale. Konpartitzen dut, esaten dezue, danok nahi duen energia, danok konsumitzen duen energia, behar da energia berriztagarria, hortan dakau energia plan bat, mutrikun martxan, eta abar. Vale. Ni nahi lehengoa onartzen detena, toki batzutan onartu behar da. Baina, daute toki batzuk, nik uste, hau ez gauzizketan proiektu txiki baten inguruan. Gauzizketan, 125 aerosorgailu 200 metro altura izango duten katxarro. Gauzizketan, linean, impacto galante aukiko dola. Eta hemen eskatzen duguna da, elkartasuna, bisok, azkenean, bi gurenia konpartitzen duelako. Natura 2000ko toki bat dakaula, eta geoparke bat dakaula. Beraie pasosakuna, hona etorri alda. Eta apustu egingo nuke, etorriko dala. Eta orduan, ez da bai da, jasoko genuke, Gurea iatzen danean, ez da bai datuko deu. Bai. Geuria danean.
Bai. Eske bestela hasi geinke ere, Bai, ez dakit, dice, Torino bai. aldian, AHT Vale. pasaudanean eta alpietatikan apurtu danean, Bai, ulertzen? bai. Ulertzen dut, baina, bueno, ez dakit, nik uste dut solidartasun apurtxo bat, eskaini altzitzaiola, baina, bueno, dana dela, bueno, berdin da, ez nahi gehiago luzatuko. Abstentzioakin ere. Bai, abstentzioa, bai. Ze mozioak aurrea. Bai. Ni galdera badakat, idazkari xantzako digual, baina hirugarren puntua gai ordenean agertzen da, erakunde adierazpena. Ez da mozioa azaltzen. Ni dakitzen arte, ez dakitxo ondo nabien edo idazkari xantzako zuzentzia dakala, mozioak onartzen dira gehiengoakin. Osako, boto batekin nahikoa da. Erakunde adierazpenak izaten dira, aho batez onartzeko izaten dira. Batzar nagusietan da, odaletan da, norbait nola izaten da. Baina, bueno, igual ez daka garrantzirik, baina... Igual mozio izena aldatuta, lista. Erabiltzen da mozio hitza, baina mozioa da prozedimendu mota bat. Komisiotik pasa estan oro. Ley de bases, 185. Y reglamento de régimen, organización y funcionamiento. Vale, bai, hori da. Egia esan nik ez dut kontrolatzen hori, desberdintasuna eta ez ditut kontrolatzen, baina, bueno, ez da gure asmoa hori jarri deulako anatzea botatzea, Ez. Adierazpen hitza ez da lehenengo aldiz, gertzen dana. Adierazpen hitz teknikoa esan nahi dut, Ez da... Eskatu bizan dira. Mozio hitza erabiltzen desego. Bai. Igual, gobernantza batzorde informatzailean gai hauek eta beste funtzionatzeko modu batzuk euskanak hainbatetan ohartarazi dudan bezala eta kasu egiten ez zaitena igual sartu beharko genuke. Eske hemen da dana edo bat ere ez. Nire galderia esan, Ez, ulertuta. batzar nagusitan, Donosteko Udaletxean, Legebiltzarrean hori mozioa izaten da, gehiengoaken onartzen da, eta da izaten da adierazpen instituzionala izaten dira, aho batez dagoenean erakunde baten adierazpen instituzionala. Aho batezkotasuna, bat baldin bada kontra, ez da adierazpen instituzionala, dira da, mozio bat, edo, sin más, forma gauza bat. Bosketa ingeu. Maestratgo klusteraren inguruan, erakunde adierazpena edo mozioaren aldeko bozkak. Bat. Eta abstentzioak. Da kontrakoik ez du. Bueno, laugarren puntua pasauko gea, baina nik uste bigarren puntuan ian jundala. Erregu galderak, zeo segeixo maitxik, ez da? Bai. Ez dakit. Ona bilen edo ez, baina lehen ez dut izan, eta ez bat esaten nahi guztora ditxuko. Aipatu dezunean akuakultura eskolako 20. urte hurrena, eta bar. Eta aipatu dezu alkatia Jose Agustin Paleta Sala, eta ez. Alkatia eta inaugurazioa ez da nizu zinaldekin zoan. Ojo, izetako ez dena ikendu Jose Agustine lanpilu entzoala. Baitxa ere ez da nizek, segokion gaine alkatetza etorri zen ikaslaneko zuzendari izatetik, beraz, akuakultura eskolako gaia oso landuta ekarri zoan. Baina inaugurazioan, eta, bueno, eta lauan, Jesus, 2004an, 3tik 7 ez da nizan alkatia. Bale, barkatu, Elena, benetan, bai. Bueno, eskerrak, Jose Agustin Elezgarairi, eta ez da nizo zinaldei. Bueno, honen bestez ja amaitxuko dugu orduan